Bide berri bat asteagoaz, bidaide berri batzukin, oztopo asko izan ditugu, gainditzen ditugu jakin. Ta orain berriz indartu behar, gara elkartasunarekin, sasi guztiak moztu ditugu, ta ereiteariekin. Proiektu ederrau gauzatu dadin, herrita herritarrekin, herrita herritarrekin. Bueno, ongi etorri Bilduren jaialdi honetara. Bertso eta trikiaz batera badago zer ospatu. Sinestezina badirudi ere, berreskuratu dugu bozkatzeko eskubidea. Eta gaurko garaietan ez da gutxi. Dinot, posaldia bi aldetatik herri mailan, esan genezake, orain arte ezin botua eman, Euskal Herri mailan bada postasuna eta badago ospatzekoa, eta hemen Otxandio bertan badago ospatzekoa bebai. Errelebo badaukagu, batia plataformak uzten du bere ibilbidea, ibilbide eskertiarra eta abertzalea, uste duguna edo pentsanik uste dudana herri honek behar duena, eta orain, bete behar hori, Bilduk egin beharko du. Irakurriko dut, zerretak, txaloekin batera, etor daitzezen hona eta azal dezaten programa, Otxandio herri honetarako programa. Beste barik, atzetik aurrera, az daitzezen pasatzen, zerreta partaideak. Ainhoa Garate, mesedez. Arrate Garate. José Ignacio López de Letona. Marifeli Aldasoro. Mikel Abasolo. Mónica Maldonado. Nekane Ortiz Zarate. Kepa González de Ondicana. Pello Otxandiano. Eider Ajuria. Iñaki Urigoitia. Eta gure alkate izango litzatekena Santi Uribe. Txalo bero bat eurentzako. Eta ia ze kontatzen diguten. Arratsaldean. Bildu Otxandio dinogu. Baina nora? Nora bildu nahi zaituztegu? Zer eskaintzen dio Bildu Otxandiori? Azteko, udaletxetik herrigintzan lan egiteko prest dauen herrital talde orekatua. Gaztetasunaren indarra eta esperientziaren sosegua eskutik hartu eta batia jarriko dabezena herriaren zerbitzure. Baina hemen gainen gauzenoz gain, badakigu beste guraini herritar dauzkagula prest, udaletxean batzordetatik lan egiteko, herriko ospakizun eta ekintzetan laguntzeko, herri mugimendu desberdinetan lan egiteko, parte hartzegunetan bere iritzia emoteko, eta horixe dago indarra. Giza taldeaz gain, lan egiteko erak ere eskaintzen dizkiogu herriari, Bildutik. Gure udal kudaketa gardentasunean oinarrituko dugu. Udaletxean egiten den guztiaren berri eskainiaz herriari eta udaleko beste indar politikore ordezkariei. Gure udal kudaketa parte hartzean oinarrituko dugu. Udalean hartu beharreko erabaki garrantzitsuetan herritarrak informatuta mantenduaz eta beraien iritzia emoteko aukerak eskainiz. Gure udal kudaketa eraginkortasunean oinarrituko dugu. Herriak dituen arazoi erantzungo dien irtenbideak aztertuz eta ahal izanen arabera martxan jarriaz. Bildu Euskal Herria da arrazoia. Eta zer nahi dugu zan horregaz?
garai baten Otxandizon egiten jakin gendunen, haude, banatzen gintuzten gauzak alde batera itxi, eta batzen gintuenean indarrak batia eginez, herrisei aldaketa aukera eta herri eredu desberdine eskaini. Horixe, baina Euskal Herrire begire da, Bildu Euskal Herria. Eta argi daukagu, tamaina honetako erronka bati aurre egiteko, Euskal Herri osoko abertzale eta ezkertiarrak bilduta joatea beste aukerarik ez daukagula. Eta hori da oraingoan aldatzen dara. Bildu Otxandio, Bildu Euskal Herria, Bildu gurekin bildura. Udal kudeaketaren oinarrizek gardentasune, parte hartzie eta eraginkortasune izango die, bai zeintzuk die urrengo urteetako daukuzen asmuek. Batzuk daueneko jakingo dozuez, bai alanda guzti aipagarri zenen edo errepaso bat ingo dugu Monikak eta Bizok. Alde batetik, herriko espazio publikoak hobetzen jarraitu nahi dugu. Bestetik, gure herriak ingurune naturalean eragin kaltegarrik sortu ez dezan ahaleginak egiten jarraitu nahi dugu. Baita, gazteok etxe bizitza bat izateko zailtasunei aurre egin nahian, benetan behar diren etxe bizitzen azterketa egin eta promozio aukera desberdinak aztertuko ditugu. Herritarrari udalak eskaintzen dotzasan zerbitzuek be gutxika hobetuz joate da gure asmue. Bestalde, Otxandizo bizitza kultural handiko herritetala jakine da eta azken urtietan herritarren parte hartze zabalarekin hainbat ekimen aurrera eraman die. Bai hau horrela izeten jarraitu daiken, daukagun guzti hori zaindu eta bultzetu beharra dago. Gure kultur ondare garrantzitsuena gure hizkuntza da, euskera. Euskerak egiten gaitu euskaldun. Hala izanagatik ere, gure herrian badago zeregin euskararen normaltasun osoaren bidean. Otxandizotarren bizitza kalitate hobetzi helburu duen garapen ekonomiko orekatu baten aldeko apostu eba egiten dugu eta bide horretan ekonomiaren 3 sektoren arteko oreka baten aldekoeka. Badago bai zereginik eta gu, Bildu Otxandio osatzen dugunok, prest gauz erronka honetan gure onena emoteko. Eta horretarako zuen konfidantza eskatzen deutsu hau. Bozkatu Bildu Otxandio. Bozkatu Bildu Euskal Herria. Bildu gurekin bildura. Gure izen dabe ona estenatokira igon eta euren babesa agertu bilduri. Igon daitezen mesedez eta aurrera. Herri mailan parte hartzie jende guztien alde oso izugarria da. Eta horretarako daude herritar guztiok. Eta horregatik, Bildu Otxandio eta lan egin nahi duen Otxandion alde. Gardentasunean sinisten dudalako, nire Otxandizon bilduko naz. Desberdinen artien biarriteko be, maiatzaren 22an Bilduren. Emakumeok zezer handia daukaulako esateko, nire Bildurekin bat egiten dut. Gaztiok etorkizunen be, Bildu Otxandio. Nik behintzat ez dut ezagutzen hamen Otxandizon, ezer ospatzen danik abestu bari. Beraz, dano abestera, sikiren abestitxua, dano bat igule. Ia! Bueno, pandero eutxi eta bestetik izaikin atzen eskerrak ematea Bildu ekitati honetara gertzagatik eta zue bai babesa emateagatik, baina joan aurretik leheniko botua emon aurretik, azkeneko deialdia gogoratzearen. Eta maiatzako 22 botoa, eta botoan ostean kontaketa eta dutxa. Beste barik, eskerrak benetan.